Eskualdean, lanbide heziketako zikloak eskaintzen ditugun 5 eskola gaude. Tolosaldea Lanbide Institutua, Fraisoro Nekazari Eskola, Immaculada Ikastola, Don Bosco Paper Eskola eta Peñaskal Fundazioa. Hainbat sektore eta profiletako zikloak eskaintzen ditugu euskaraz ikasitakoa praktikan jartzeko aukera oinarri hartuta. Esan daiteke momentu honetan langileen 40% industrian ari dela lanean, zuzenean edo zeharka. Eta jakina horretaz gain beste zerbitzuak eta bestelako eremuek, bai lehenengo sektoreak ere badute bere pisu espezifikoa, inguruko eskualde tamaina handiagoa gainean, zentzu handi batean. Eta eskualdeko lanbide heziketako zentroen eskaintza pixkat horri bideratuta dago. Etengabe ari gara jendarteko aldaketetara egokitzen, eta horregatik, etazi izeneko metodologia berria ezartzen ari gara gure ikastetxeetan. Gure ikastetxean aldaketa metodologiko bat egiten ari gea. Aldaketa metodologiko hori erronketan oinarrituta dago. Erronka hauek lan munduko ikuspegi ahalik eta errealeneko erronkak izaten dienez, bizitza errealean edo behintzat lan mundu errealen oinarrituta, behintzat simulatuago izango litzen ikasketa prozesu bat da. Kompetentzia espezifiko ez gain importantea da beraiek taldean lanian jakitea, gatazkei aurre egitea, ekimena izatea. Irakasleen lana izango litzeke pixka bat, gia lana egitea eta ikasle goren ikasketa prozesu hortan nondik norako horiek diseinatzea. Ikasketak amaitutakoan lana topatzea izaten da ikasle gehienen nahia, eta horretarako bideak eskaintzen ditugu. Lanbide heziketako ikasketa praktikoak dira, lan mundura bideratuta daudenak. 5 zentroek oso eskaintza zabala eta potentzia daukate, eta gainera hezkuntzan ematen ari diren berrikuntza guztiak beregan txertatuta dauzkate. Automatizazio eta robotika industrialeko goi mailako heziketa ikasi non, ziklo hori, eta momentu honetan Ilunki enpresan naulanen, 3 daula enpresa hori. Eta eskolaikin hitz egin nuna, bizkat gure beharrak agirazi eskola eta eskolak burun diezuna jendea hobeto prestatu ez. Horrekin ingeana hasi, 20 urteotan, hasi ginen bezala 10-ekin, ingea 52 langile. Lan intsertzioa ona da, eta ikasketa hauei beste plus bat gehitzen zaie ere izango litzatekeela hizkuntzarena, eleaniztasun hori. Gaitasun hori, edozein tokira joaten direla ere komunikatzu ahal izatea. Genekan ez ginala erdi maila batekin bakarrik gehatuko, eta gutzat kriston pauso izan da, akzesoko azterketak kendu izan. FP-ra etorri nintzen, azken finean FP batek ikasketa bukatuta gero, praktiketa jotezea, enpresa mundu izautzezu, eta lanea sartzeko aukera gehiago nola dauden, hone horbitu nintzen. Batzuk, normalen etortzeia praktiketa itea, eta ikusten badeu langile ondo portatzeiala eta kapaz diala bere lana ondo egiteko, hartu ite dugu. Dual metodologiaren bidez, ikasketak eta lana uztartzeko aukera eskaintzen diegu ikasleei. Azkenean da lana ikasten zabizenakin lotutakoa lana egin. Orduan ematen dutzu aukera pixkat lan merkatura zabaltzia ez. Eta aukera baldin baukazu, edo aukera edo suertea baldin baukazu, hor lanian jarraitzea bai. Dualakin sartu nintzen hemen Ilunkin, eta orduztatik hemen nago, eta ja 3. urtea da. Gainen 3 urte ditut. Nire esperientzia oso ona. Oso ondo tratatu dozte, oso gustora nabil lanian, gustatzen jatena da, eta gustora. Aukera eharra da, ikasteko bai esperientzia hartzeko oso ona. Gizartea gero eta globalizatuagoa da, eta garrantzitsua da beste hizkuntzak ezagutzea. Hori dela eta, praktikak atzeran egiteko aukera eskaintzen diegu gure ikasleei. Punto hori ginen, eta gero Europatiko beka bat bilatzen eta beka horren digulagoza egin kanpoa ginen. Oso esperientzia politea, gauza totalmente diferenteak, hizkuntza, jokatzeko modua, lana egiteko modua, dana berria. Ikasle horietako batzuk beren enpresa propioa eraikitzeko hautua ere egin dute. Gure laguntza osoa eskainiko dizuegu bide horretan. 2004an denda iriki nuen, lora denda bat, eta damakizkita 13 urte lora dendan lanian.
Eta Tolosaldeko institutuan ikasi genuen erregulazio eta kontrol sistema automatikok. Tolosaldeko lanbide heziketekin tratu handi dauka, eta azkeneko amortutan naiz lanean beti tekniko gauzak edo dudak izan ditudanean beti horre handi da prest laguntzeko. Eta enpresa hau sortu genuen, furgonetak eta prepatzea dedikatzea. Behin ikasketak amaitutakoan, errazenak gure ikaslez azte izango litzateke. Baina ez da inolaz ere gure kasua. Gure ikastetxeetan, ikasketeak bukatzen dituzten ikasleen lanpoltsak kudeatzen ditugu. Freixo ikasketa gauta lanpoltsak osatzeko eta nauzu jagara dituzun da. Oso handikan. Oandala 5 urte hasi nintzen hemen, eta baja bat kubritzen hasi nintzen. Gero hezkuntzako listetatik hemen segitzet lanen. Abeltzaintzakin lotutako lana da. Argi eta garbi nun nire bizia ganautikan jo nahi nula, eta gaur egunen ganautikan bai hemen, bai lantokin eta bai etxen, dana ganautikan iket.